Oian eta Alain institutuan ezagutu dira. Banku batean hitz egiten daude, eta elkarri gustoko dira. Alain hitzordu bat eskatu dio Oianeri. Kaixo, Kaixo, nola ditzen zara? Oian eta zuk? Alain, zer gustuko duzu? Voleibola. Ni futbola. Eta hitzordu bat nahi duzu nirekin? Bai. Hitzorduan Alainek sorpresa bat eraman dio Oianeri, eta nik uste harreman bat sortu dela. Kaixo, Kaixo. zelan zaude? Ondo eta zu? Odo ere bai, sorpresa bat daka zuretzat. Eskerrik asko! Hitzordutik eskua emanda atera dira. Oiane, Mikelekin hitz egiten ari da mugikorretik. Mikel lagun bat da. Alainek entzuten du eta zelozko jartzen da. Orduan, bronka botatzen dio Oianeri. Oiane oso triste dago, eta Alain berarengan hurbildu da barkamena eskatzera. Oianek barkatu egin du, baina ez da txarto sentitzen den lehen aldia. Irati Alainen arreba da, baina Oianeren lagun min ere. Irati harremana toxikoa dela konturatzen ari da, eta Oianerekin hitz egingo du. Zurekin hitz egin nahi dut. Zure harremana toxikoa dela konturatzen ari naiz. Ondo zaude? Bai, ondo nago. Nik uste ez benetan. Bai. Hurrengo egunean, Alainek Oianeren arropa kritikatzen du, eta Oianeren erantzunagatik bultzatzen du. Iratik Oiane lagundu du, eta harreman amaitu da. Zer egiten ari zara? Ez bultzatu! Guazen, Oiane!